En nombre de la Escola va a leer su cuento Manajal. Venga. Libre izateko margo. Han eta Iker 14 urteko bi lagun ziren. Ikastolan ezagutu ziren elkar, eta berehala konfiantza hartu zuten. Hane ausarta zen. Ilea kolore biziz margotzen zuen. Futbolean jokatzen zuen, mutilen artean. Eta ez zion axolan jendeak zer esaten zuen. Iker, berriz, nahiko lasaia zen. Pastel koloreko arropak gustatzen zitzaizkion, eta marraztea zuen pasioa. Egun batean ikastolan berdintasunaren eguna ospatzeko mural bat prestatzeko proposatu zuen irakasleak. Taldeetan banatu zituzten ikasleak, eta han eta elkarrekin egokitu ziren. Haien ideiarik ongiena hau izan zen, libre izateko margo. Mural handi batean haur bakoitzak bere burua margotuko zuen, nahi zuen bezala, nahi zuen kolorearekin, nahi zuen jantzearekin, eta nahi zuen rolarekin. Nik pilotari bat bezala marraztuko dut nire burua, neska izan da ere, esan zuen Hane. Eta nek bihotzarozadun kamiseta jarriko diot nire marazkari. Koloreek ez dute genero, erantzun zuen Ikerrek. Baina hurrengo egunean ikaskide batzuk haserretu ziren. Hane, pilotari marazkia, nesken gauza ez da hori. Iker, arroza, nesken gauza da hori. Hane eta Iker lotxatu egin ziren, baina Hanek ausarki esan zuen. Nahi duguna margotuko dugu, horrek ez du inor baino gutxiago bihurtzen. Ikasle batzuk isildu geratu ziren, beste batzuk burua maljustu zuten. Eta irakasleak iribarrez kartel bat jarri zuen muralaren ondoan. Ezin da askatasunik egon mugak badaude. Berdintasuna da bakoitzaren orden izateko eskubidea, eta askatasuna gu nahi dugune egitea. Eta hala mural hura bihurtu zen eskolako txokorik politena. Azken mezua. Askatasuna da norberak nahi duen bezala bizitzeko eskubidea edukitzea. Eta berdintasuna besteena errespetatzea, eta bakoitzari bere tokia ematea. Ez dau nesken gauzak edo mutilen gauzak, badaude guztion gauzak.